Bueno, hasi ingo gea gaurko saioakin. Lehenik eta behin eskerrik asko denoi etortzeagatik, bai hemen zaudetenoi eta baita ere azkenean streaming bidez Facebooketik, etxetik ikuste gaituzten guztiei ere. Bueno, gaurko saio hau Beterri Buruntzaldeako udalekin elkarlanean Emagin elkarteak zaintza lanen erregimenan diagnostikoa eta ikerketa lana landu ditula eta ekarri dugu. Eta horrez gain, zaintza lanen erregimena aldatzen hasteko ere, ekintzarako tresna bat ere sortu dute. Beterri Buruntzaldeako herri guztiek hartu dute parte prozesu horretan, udalak izan ezik, eta horregatik, Lasarte-Oria EH Bildutik, ezinbesteko iruditu zaigu egindako lan hau herrira ekartzea. Eta horretarako hemen dauzkagu batetik, Miren, Emagin elkartetik datorkigu. Emagin elkartea duela 3 urte hasi izan lanean eta pixka bat ikerketa eta formakuntza feministan aritzen dira, bai formakuntza, ikerketa, ekoizpena eta dokumentazioan, eta bestetik Maitelan kooperatibatik Elisa etorri zaigu, pixka bat, pertsonen arreta eta zaintza sektoreko langileen lan baldintzak hobetzeko elkartu ziren emakume batzuk bere garaian, eta pixka bat, pertsonen arreta eta zaintza zerbitzuak eskaintzen dituzte, beraiek ere, beraien prozesua azalduko digute. Beraz, Elisa eta Mireni emango diet hitza, behin bukatzen dutenean ondoren galderetarako tartetxo bat irekiko dugu. Printzipioz, xuxurlariak, badago hor bat xuxurlari galetan, pentsatzen dut besteok ez dugula beharko, beraz, eta hala beharko bazenute esan, beste xuxurlari batzuk badauzkagu eta hemen. Beraz, hoxe, mila esker zuei baita ere, eta zatu. Bale, ni naiz Miren, esan bezala Emagin elkartekoa, eta plazer bada, berriz ere Elisarekin hemen hitzaldian egotia, eta hainbeste jende ikustea, ere da, poztu nau pila bat. Egia esan, ez nuen espero giro honekin eta dagoen egoerarekin, hainbeste jende bertaratuko zanik. Beraz, mila esker antolatzeagatik eta etortzeagatik. Komentatu dugun bezala, gutxi gora bera otsaila martxoa alden argitaratu genuen Emagin elkartetik egin genuen lana. Beterri Buruntzaldeako udalerriekin batera abiatu genuen egitasmo bat izan zen. Emaitza izan dana hauxe, sareetan dakazue bai, euskaraz zein gaztelaniaz, eta hemen, Beterri Buruntzaldeako zaintza erregimenaren inguruko diagnostiko bat jaso dugu eta ekintzarako proposamen bat. Denbora dexente kosta zaigu lan hau itea, ez baita daude, lan asko horrelakoak, geroz eta gehiago, zorionez, baina, erreferentziarako edo tokiko lanak egin dituzten, erreferentzia asko ez genezkan guk. Eta, gutxitan egiten da horrelako, borondate politiko nahikoa dago horrelako zerbaitei ekiteko. Beraz, guk gustu handiz egin dugune lan bat izan da, kostata, bereziki aterrizatzea, ikusiko dugun bezala zaintza lanak dialako oso eremu konplexua, erpin pila bat dazkana, eremu edo prisma oso ezberdinetatik, orotarikoetatik, begiratzen aldialako zaintzak, eta ondorioz, eman nahi diozun lanari, eta hori izan zen, bereziki kosta zitzaiguna. Egia da, guk lana zentratu degula bereziki zaintzaileengan, bai, zaintzen ari dian emakume horien errealitatean, zentratu dugu, eta bereziki urgentea iruditzen zitzaigun eremu batean, dala zaharren zaintza. Bai, egin daitezke beste hainbat lan, umeak zaintzen dituztenak, autozaintzaren inguruan, ez dakit, bai, mila modu diferentetara egin daiteke hau, baina guk lehenetsi genuen Guretzat momentu horretan urgenteena zan egoera bat. Zala egoera oso zaurgarrian dauden emakume pila bat zaintzen edo familietan edo modu profesionalean, baina beti ere oso erregimen bidegabean, erabat diskriminatuta eta sektore oso prekarizatu batean, eta horregatik aukeratu genuen hori. Gure abiapuntua, gure begirada, bai, ez dugu guk asmatu, dana bezala, ezagutza kolektibotik elikatu gea, eta bereziki teoria feministek eta ekonomia feministek eskaintzen diguten marko hori jasotzen saiatu gea lanean. Esan teoria eta pila bat daudela eta guk hautuak ere egin ditugula, bai, gure ikuspegitik saiatu gea gero lan hau ontzen eta harilkatzen, ez? Baina, nahiko nituzke igual azpimarratu guretzat ezinbesteko lau irizpide oinarri edo bai, balio izan digutenak pixka bat errealitatea begiratzeko edo ez, begiz jotzeko pixka bat eskualdea. Bata da krisi sistemiko baten aurrean gaudela, alegia ez gaude, 2008an esaten zan krisi finantziero baten aurrean edo orain esaten diguten osasun krisi baten aurrean, gure ustez eta feminismoetatik eta mugimendu ekologistetatik asko problematizatu dan zerbait da, zibilizazio krisi baten aurrean gaudela, krisi pila bat ari diala metatzen eta ondorioz gure jendartea antolatzeko moduan erro-erroan dagoela, ez? Arazoa benetan hori dagoela krisian, kapitalismoa ulertzeko daukagun modu hori eta egikaritzeko daukagun modu hori, jendartea politikoki eta sozialki antolatzeko daukagun modu hori dagoela benetan krisian, eta ez badegu bere osotasunean atenditzen, partxeatzen ari geala egoera guztiz. COVID-19arekin hori ari zaigula gertatzen iruditzen zait neri, jomugan jartzen ari gea virus bat, egoera sanitario oso konkretu bat, baina ez dugu begiratzen zerk ekarri gaitun honea, zer dan benetan kolokan jarri behar deguna, zalantzan jarri behar deguna eta aldaketa prozesuan jarri behar deguna. Ez da virus bat etorri zaigula eta hankaz gora jarri digula, baizik eta hau hankaz gora zegoen eta gainera, rematatzeko virus bat etorri da, bai? Orduan, pixka bat ikuspegi hori horrek laguntzen gaitugu, errealitatea aztertzeko, bai? Zapalkuntzak dira asko eta krisiak daude asko eta tartean badazkagu bi oso larriak. Bat, kolapso ekologiko baten aurrean gaudela eta zaintza krisi betean, alegia bizitza zaintzeko, bai, sekulako oztopoak dazkagu eta bizitza zainduz bakarrik egin dezake bizitzak aurrera, bai? Orduan, pixka bat igual katramilatua da, baina guri laguntzen digu, egoera aztertzen. Zer da beste oinarri bat, zein da beste oinarri bat, guri lagundu gaituna, errealitatea aztertzen. Ekonomia klasikoak, ortodoxoak beti jarri du eremu produktiboa edo publikotzat hartzen dan hori, bai, aztertu du eta horrekin bakarrik lotu du ekonomia, bai? Guretzat hori baino askoz gehiago da ekonomia, alegia aitortu behar dira bizitza sostengatzeko beharrezkoak diren lan guztiak. Eta zer egin du sistema kapitalista patriarkalak, edo patriarkal kapitalistak nahi duzuen bezala, bitan banatu, bitan zatitu gure jendartea eremu publikoan eta pribatuan zatituz. Eta egokitu digu emakumeoi eremu pribatua eta gizonei publikoa. Horrek zer ekarri duen? Jerarkia bat, botere asimetria bat, bi eremuen artean, ondorioz gizon eta emakumeen artean ere, eta pribilegiatu du guztiz eremu publikoan gertatzen dana. Bai, plazan gertatzen danak askoz garrantzi gehiago daka, etxeetan gertatzen danak baino. Askoz garrantzi gehiago daka, hitzaldi batera jutia eta zure lagunekin elkartzea, etxean zure amona zaintzen gelditzea baino, bai? Prestigio eta Zea, bueno, bai, prestigio sozial askoz gehiago ematen dizu horrek bestearen aurrean, ez? Bueno, ba, hori eraman dezakegu, hori adibide txiki eta tonto bada, ba, hori eraman daiteke, makroetara ere bai, ez? Adibide makro handiagoetara. Ondorioz, bueno, ekonomia feministak proposatzen diguna da eremu publiko eta pribatuenaren artean ez, mugak oso lausoak diala, batean gertatzen dana, bai, bestean eragina daukala, eta ondorioz hemen ez dala bakarrik, emakumeen askapena ez dala bakarrik emango eremu publikoan txertatzearekin, baizik eta eremu publiko eta pribatua dian, bai, bereizi ditugun horiek, ba, bereizketa edo muga horiek ezabatzearekin. Berdina gertatzen da, hirugarren oinarria izango litzake hau, lana eta enpleguarekin, bale? Bueno, 70. hamarkadan bereziki, mugimendu feministak problematizatu zuen asko ze lanaren kontzepzioarekin jarduten zuten, bai mugimenduek eta jendarteak oro har, eta proposatzen du lana eta enpleguaren arteko bereizketa bat. Enplegua da soldatapeko lana, baina ez da, bai, jendarte hau sostengatzeko, beharrezkoak dian lan guztiak metatzen duen ez kontzeptua, ez fokoa, bai. Guztiz pribilegiatzen da ere enplegua lanaren aurrean, eta hemen, ba, zeintzuk ateatze gea galtzen, ba, ikusezin, ekonomia izkutuan, zaintza lanetan edo eremu pribatuan, jarduten degune emakumeak. Zaintzen jarduten degune emakumeak edo etxeko lanetan jarduten degun emakumeak. Horregatik urteetan, bai, eta niri iruditzen zait hau injustizia bat, ez dakitela oraindik nola ez den asaldatu gehiago, baina injustizia bat ikaragarria zenbat urtez, proposatu zaigun emakume pila bat Euskal Herrian ziala inaktiboak. Bai, aktiboak zian bakarrik soldatapeko lanean zeuden horiek, gizonak oro har eta emakume batzuk, eta gainontzeko guztiak zian inaktiboak, ezer egingo ez balue bezala. Bai? Eta hori da kontzeptu bat oraindik mantentzen jarraitzen duguna eta erabiltzen jarraitzen duguna, bai? Populazio inaktiboa. Bueno, ba, horrelako gauzak problematizatzen ditu ere ekonomia feministak eta horrek balio izan digu guri adibidez, ba, kontuan hartzeko zaintzaileak, langileak ez diala bakarrik, soldata baten truke jarduten duten horiek, baizik eta lana ere egiten dute, familian zaintzen duten, emakume horiek guztiek, ez? Orduan, bueno, ba, hori ere izan da hirugarren, oinarri bat. Eta azkeneko oinarri bat, iruditzen zaiguna, bueno, azken aldian ari dala, garrantzia hartzen, eta da, bueno, autonomiaren fikzioa deitzen diote batzuk, baina, bueno, bat, ekonomia feministak proposatzen diguna dala, menpekotasuna eta interdependentzia ulertzeko modu berri bat. Bai, orain arte menpekotasuna lotzen genuen, ba, bueno, ba, edade batetik aurrerako pertsona horiek edo, 10 urte bitarteko haurrak edo zailtasunen badakan, pertsonak edo dana dalakoa, hori lotu izan dugu menpekotasunarekin, alegia, legeak, menpekotasun legeak aitortzen duen, menpekotasun horrekin lotu izan dugu, baina zer esaten digu ekonomia feministak? Ba, elkarrekikotasunean bizi behar degula ezinbestean, interdependientea geala, menpekotasuna unibertsala dala, izakion, ez bakarrik gizakion, baina baizik eta izaki guztion artean, dependentzia, ariak, bai, daudela, eta ondorioz menpekotasuna baldin bada gure ezaugarri bat eta bizitza baldin bada hain zaurgarria, bai, ba, derrigorrez zaindu egin behar dala, ez? Eta bueltatuko nintzake hasieran esan deten horretara. Bizitza daukagu, bizitza ez dago jokoan, bai? Bizitza bere hortan ez dago jokoan, baina gure bizitzak eta izaki batzuen bizitzak jokoan jartzen ari gea, bai? Planetaren, osea, kolapso ekologikoaren ideia hortatik ari gea espezie pila bat, ez? Hiltzera kondenatzen, eta, bueno, ikusi besterik ez daude zenbat errepide eta zenbat porlan dakagun Gipuzkoan, ez, adibidez, zenbat baso eta zenbat, zuhaitz, bota ditugun, ba, bueno, progresuaren izenean eta abar, ez, eta nola ez gean konturatzen askotan horrek, ba, bueno, gure egunerokotasunean dakan. garrantziaz. Nik uste dut azken aldian, bereziki ezkerreko mugimenduetan, ekologiari, agroekologiari, elikadura subirautzari garrantzia handia ematen ari geala, eta bueno, nik uste dut bide horretatik, bide polita egiten ari geala, baina, bueno, pixka bat ideia hori, ez? Elkarrekikotasuna eta autonomiaren fikzioa esaten dugunean da, ez geala izaki autonomoak, lanera jun eta bueltatze gara eta inongo premirik ez dakagunak, baizik eta premia pila bat dazkagula, behar asko dazkagula eta besteen beharra dakagu bizitzeko, bai? Gu geuk bakarrik gure lanarekin edo gure enpleguarekin ez genuke biziraungo. Eta nik uste dut COVID-19aren eragina hor oso nabarmena dala, ez? Guztiok faltan bota ditugu, bueno, ez dakit zuek, nik gauza pila bat, eta bereziki faltan botatzen detena da jendearekin egotea eta jendearen zuzeneko zaintza hori, zuzeneko kontaktu hori, zuei aurpegiak ikustea ere bai, noski, baina, bueno. Orduan, lau elementu horiek lagundu digute pila bat guri pixka bat kokatzen gure lana. Eta ja pixka bat zentratuta zaintza lanetan, zertaz ari gea, ez? Edo hitz egiten dugunean zaintzari buruz, zaintza lanei buruz, zeri buruz ari gea. Bada eztabaida nahiko sakona eta mugimendu feministan oraindik, adostasun hola erabatekoa ez da ona. Batzuentzat da bizitza sostengatzeko beharrezkoak diren, alderdi material zein simbolikoagoa edo subjektiboagoa duten ekintza horiek guztiak. Batzuentzat hori esatea gehiegi da, bai, hor egon daitezkelako, beste kontzeptu batzuk, elkarrekikotasuna, elkartasuna, beste maitasuna, egon daitezke beste kontzeptu batzuk ere. Baina, argi dagoena da, dala saskinaski bat bezala, kajon desastre bat bezala, edozer sar dezakegula horren barruan, eta kontuz ibili behar duguna ere zentzu horretan, ez? Ze gero, adibidea jartzeagatik, gero hau profesionalizatzen denean, zaintza lanetan jarduten duten emakume horiei egokitzen zaizkien lanak dira infinituak. Edozer sar daiteke ere, bai, zaintza lanen pakete horretan. Gero Elisak kontatu digu, ez, etxeko langile bat kontratatzen dugunean euskaldun zuriok normalean, esate jo, ez, zure lana izango da bakarrik, aitona zaintzea, bai? Eta gero bukatzen du igandetako familia guztirako bazkaria prestatzen, bai? Orduan, horrek ere baditu bere ondorioak, ez, definitzea pixka bat modu hertsiagoan edo, definizio ezak. Lanaren nazioarteko erakundeak definitu du eta zaintza lanak lan gisa aitortu ditu eta horrela tratatu behar diala ere defendatzen du. Bi ekintza nagusi edo bi aktibitate nagusi lotzen ditu horrekin, bata zaintza zuzena, pertsonala zein relazionala, ume batei jaten ematea edo gaixo baten zaintza edo dana dalakoa. Eta beste bat zaintza ez zuzena deitzen zaiona, ez dezuna zuzenean artatzen pertsona bat, baina sukaldean aritzea, garbitzea eta horrelakoak sartuko liake. Alegia pertsona baten, behar fisiko, psikologiko eta emozionalak bermatzeko derrigorrezkoak zaizkigun lanak. Eta hor ikusten dugu badala dakala konponente subjektibo handi bat, ze bakoitzak ze behar dazkagun da, oso ezberdinak izan daitezke. Bai, danok jan behar dugu, danok garbitu behar dugu, baina zenbat aldiz dutxatzen gean bakoitza, ezberdina da, zenbat jaten dugun bakoitzak diferentea da, zer jaten dugun bakoitzak ezberdina izan daiteke, besarkada gustatzen zaizkigun, ez zaizkigun, ez dakit, bai? Behar oso ezberdinak dazkagu, horregatik garrantzitsua da, zaintza lanetan pentsatzen dugunean, pentsatzea bi norabidetan, bata zehatzetan, gorputz zehatzetan, bai, gutako bakoitzaren, ez, bizitzetan materializatu behar dianak, eta beste bat modu unibertsal batean. Modu unibertsal batean eskuragarritasuna edo eskubide horrekiko irisgarritasuna. Bai, baina, kontuan hartzeko, dala lan bat, edo diala lan batzuk, alderdi subjektibo potentea dutenak, afektoekin lotzen direnak, edo afekto ezarekin lotzen direnak, Maitasunarekin lotzen ditugunak asko, bai, eredu bat, maitasunan oinarritutako eredu bat daukagu Euskal Herrian, oraintxe sartuko gea hortan, eta ondorioz, ba, bueno, bada, bueno, ez da erresa horiek zehaztea edo definitzea. Guk esaten dugunean zaintza krisi baten aurrean gaudela, esaten ari gea gaur egun gure jendarteak dituen zaintza behar guztiak asetzeko gai ez geala. Eta zergatik ez gea gai? Batetik, egoera demografiko oso konplikatu batean gaudela, bueno, konplikatu edo ezberdin batean gaudelako, alegia gure jendarteak edo gure populazioa, gizakiok zahartzen ari gea, jaiotzen ari, osea, bai, gehiago bizi gea eta oso jende gutxi jaiotzen da, bereziki igual testuinguru honetan, Euskal Herriko testuinguru honetan, zahartzen ari dira populazioa, eta ondorioz, ba, menpekotasun aitortu hori zein zaintza premiak ere, ba, zaintza intensiboago horiek bai, ba, hazten ari dira. Orduan, geroz eta jende gehiago daukagu, bueno, honei deitzen zaio menpekotasun indizea, ez? Geroz eta jende gehiago daukagu menpekotasuna duna edo, premi bereziak, dazkana, eta geroz eta jende gutxiago gaude zaintzeko potentzialidadea, dugunok, ez? Ba, hori kalkulatzen da gutxi gora behera, 16-75 urte bitarteko, adin horietan, bai, ba, geroz eta jende gehiago, gutxiago gaude, barkatu, eta geroz eta jende gehiago zaintzeko, ez? Eta orduan, ba, gaitasuna, asko murrizten ari da. Gainera, bueno, emakumeon lan merkaturatzearekin batera, geroz eta emakume gutxiago gaude prest gure amek, amonek edo gure arbasoek zaindu zuten eran zaintzeko. Ondorioz, krisi horiek, tensio horiek edo gatazka horiek areagotzen ari dira. Bai etxeetan, bai, bueno, beste, bueno, familietan, oro har, ez? Eta hor, zer ari da gertatzen? Ba, erantzunkidetasun bidearen bide hori, ba, arakatu eta sakontzen, joan beharrean, ba, ari geala beste estrategia batzuk, baliatzen, gero ikusiko ditugunak, ez? Baina, bueno, ari gea externalizatzen lan batzuk, eta lan horiek ari geana da uzten, ba, emakume oso konkretu batzuen, bizkar. Nik ez ditut egin nahi, eta nik nola, bueno, ba, soldata bat dakaten edo diru iturri bat, dakaten permititu dezaketena beste norbait kontratatzea modu prekario batean, ba, horrelaxe egingo dut. Horrela ja nere senarrarekin edo bikotearekin ez dute gatazkarik edukiko, berak ez ditulako etxeko lanak egiten, baina bueno, nik ere de paso ez ditute etxeko lanak ingo, eta beste norbait kontratatuko dugu oso modu prekarioan, etxeko langile bat, kanpotik etorritakoa, ez dakana beste inoa jun, nora jun, eta horrelaxe konponduko ditugu etxeko arazoak. Ez? Ba, hori da estrategia bat gailentzen ari dana Euskal Herrian, osea, sonatu digu kriston, bueno, edo ni behintzat verbalizatzen ari nintzenean bastante fuerte, baina hori da egiten ari geana, eta gero Elisak kontatuko digu, sakonago hori. Orduan, populazioaren, zahartzearekin, emakumeen lan merkaturatzeak ekarri dituen gatazken, agerikotasune horrekin eta familia ereduak ere aldatzen ari dianarekin, eta gainera horrei gehitzen badiogu, ba, zerbitzu publikoak ez diala areagotu, baizik eta, ba, privatizaziorako joera hartu dutela, ba, horregatik hitz egiten dugu, zaintza krisiaz. Baina ez horregatik bakarrik, bai, ari gealako sustatzen zaintza erregimen bidegabe bat. Eta hori da topatu duguna guk beterri buruntzaldean. Bai, ez dago alde handirik Euskal Herrian gailentzen dan, zaintza krisia gailentzen da eskualde honetan. Berezitasun bakarra aipatuko nuke nik, ba, borondate pixka bat dagoela gauzak aldatzeko, behintzat udalerri batzuetan, eta horrek aldatzen du egoera, bai, badagoela gogoa gauzak aldatzeko eta honei ekiteko, politika publiko eraldatzaileak ere eremu honetan, martxan, jartzeko, eta bueno, hau ere bada adibide positibo bat, ez? Ba, bueno, ba, jendea elkartzea eta honen inguruan eztabaidatzeko gogoa edukitzea, ez? Orduan, bueno, nik berezitasun hori aipatuko nuke, baina egia da gero, ba, zaintza erregimen bidegabe baten, aurrean, topatu geala. Esan, ba, hemen zaintza krisian aipatu dituten, elementu horiek mantentzen direla, oso eskualde zaharra da, bueno, eskualdea zaharra ez, populazioa da. Da zaharra, baina bueno, badakagu, jende pila bat da 75 urtetik gorakoa, jende pila bat eta emakume pila bat bizi dira bakarrik, 75 urtetik gorakoak, bakardadez, hautatuan gainea. Eta horren aurrean, bai, zerbitzu sozial sare bat, dagoen arren, eta egia da, erregimen eredu diferenteak daude, eta EAEkoa bereziki, baditu, bai, gizarte zerbitzuen lege badakagu, eta hor, badazka, eskaintzen ditu zerbitzu asko, egia da, momentu honetan prestazioetan, menpekotasun legeak, ezartzen dituen, prestazioetan, nagusiki zentratzen ari gehala, alegia, daude prestazio ezberdinak, ez naiz luzatuko horretan, nahi baduzue sakondu hemen jasota badaude. Baina, bai, aipatzen duguna da, zerbitzu sozial zuzenak izan beharrean, gizarte, osea, barkatu, erresidentzia gehiago, etxez etxeko zerbitzua garatuago, eguneko zentro gehiago, edo bestelako, bai, bestelako, zerbitzuak, horiek garatu beharrean, egiten ari gean estrategia da gizarte zerbitzuetatik ere, da, tori prestazio bat, eta etxeko familikoa baldin bazea, diru pixka bat daukazu zuretzat, baina, lasai, porque honek ez du ez, ez dizu, ez duzu kotizatzen, ez da lan bat bezala, da, pixka bat hola lasai gelditzeko, eta bestea izango da beste norbait kontratatzeko, bai, etxeko langile bat kontratatzeko kasu honetan. Eta, uste dut 800 arteko, diru laguntza bat, jasotzen dutela familiek, orduan, segun da ze familietan, 800 eurotik gorako soldatarik ez zaio eskainiko etxeko langile batei, eta ez dakit zuek, baina Gipuzkoan 800 eurorekin bizitzea uste dela imposible. Bueno, imposible edo oso, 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 oso zaila. Hori batetik, orduan, badago sare bat, gizarte zerbitzuen sare bat, osea, zerbitzu publikoen sare bat, baina egia da guk, ikusi ditugula bi gauza nabarmen. Bat, dala erregimen familista bat, familietan oinarritzen da, eta familia barruan emakumeak dira, zaintzaile nagusiaren papera betetzen dutenak, eta zaintzaile, dianak nagusiki. Ez naiz jarriko orain zenbat ordu jarduten dugun batzuk eta besteak, baina hori ez da aldatu azkeneko, 30 urteetan emakumeok, zaintza lanetan jarduten ditugun ordu kopurua mantendu egiten da. Gizonena pixka bat ilo da, baina emakumeena ez da jaitsi, horrek, zer pentsatua ematen du. Eta orduan, familietan oinarritzen dela zergatik, diogu, batetik, gure iruditeria dalako oso oso zehatza. Gu zuek jartzen bazete pentsatzen nola nahi dezuen zainduak izan, ni jartzen banaiz pentsatzen, hortan, pentsatzen dut, nere familikoengan, nere oso gertuko, lagunengan, nik konfiantza dakaten, ez? Horiengan, pentsatzen dut, ez zait etortzen batadun, ez? Pertsona bat, ez zait etortzen, erresidentzia bat, ez zait etortzen horrelakorik. Nahiz eta, kontzientziak eta kontzientzia politikoak bereziki, eramaten zaitu iruditeriak pixka bat ere zabaltzera, baina, guk, oinarritzen ditugu gure zaintzak eta desio ditugun zaintza horiek askotan daude lotuak familiarekin, eta daude lotuak maitasunarekin. Bai, eta horregatik askotan zaintzaile profesionalei ere eskatzen diegu gure familiakideak maitatzea, ez? Eta, ez da txarra, zerbait, txarra, baina ez danean ematen, edo derrigorra bilakatzen danean, hor etor daiteke arazoa, ez? Orduan, familista horregatik esaten dugu, ez, erregimen familista baten gaudela. Oraintxe COVID-19arekin ikusi dugu hartu dian neurri guztiak izan dira familian oinarritua. Familiakoekin bakarrik elkar zaitezke, familiakoekin bakarrik afal dezakezu Eguberriten, odol familiakoekin bakarrik kendu dezakezu, si akaso, musukoa bakarrik haiekin elkarbizitza unitate hori da bakarrik, ba, ematen du bakarrik familietan odol familietan bizi geala, inor ez dala bizi bere lagunekin edo beste inorekin, ez? Eta, guri behintzat, hori iruditzen zaigu, problematikoa. Neurri guztiak hartzen dialako, odol familiari lotua. Orduan horregatik esaten dugu, familista dela, baina desfamiliarizazio prozesu bat eman dela. Eta horrek ze esan nahi du, familietatik externalizatzen nahi diala ere lan horiek, edo emakume batzuk besteenganatzen nahi diala lan horiek, baina norengan uzten nahi dia lan horiek? Beste emakume batzuengan, eta kasu honetan sartzen zaigu aldagai oso garrantzitsu bat, emakume arrazializatu eta migranteengan ari gea uzten lan horiek. Bereziki, Ertamerika eta Hego Ameriketatik datozen emakume horiengan. Zergatik? Oso ondo ateratzen zaigulako ekonomikoki, claro, oso modu prekarioan dazkagulako. Legediak ez du ezer, legediek ez du ezer laguntzen, bai, erregimen berezi baten mantentzen ditulako, atzerritartasun legeak dazkalako mila tranpa, horiek guztiei buruz ere informazioa badezue, txostenean, baina dialako ere gure eredu horretara gehien gerturatzen dan, eredua, bai. Guk ezin dugunean egon, egon dadila beste bat etxean, nere begiak izango dan hori, bai, hori askotan, nik nahiko nuke norbait zaintzea nere ama, nere begiak, ez, hor bertan egongo balia bezala. Edo askotan entzuten dugu eske, la chica, neskato hau, edo hau, ez dakala izenik, askotan ez, familikoa bezalakoa da. Horrelako gauzek ezkutatzen dituzten, egoerak dira oso injustuak izateaz gain, desgranatu dezakegu orain arteko, ez, nik bota dituten elementu pila bat. Orduan hori da topatu deguna guk, ez naiz sartuko gehiegi etxeko langileen egoeran, Elisak kontatu digulako pixka bat gero nola dauden, baina esan bezala hori zeharkatuta zapalkuntza, askotariko zapalkuntzetatik, legeriak, arrazismo instituzional erabatekoarekin eta misoginia izugarriarekin, zaintza lanen, desprestigio eta ikusezintasuna era kondenatzeko asmo guztiarekin, erregimen berezia ez da aldatu, ez dakit, orain dela, erregimen berezian jarraitzen dute etxeko langileek, alegia ez dia gainontzeko langileok, gean hori, eta ez dazka eskubide igualak, eta horrelako egoera zaurgarrietan ze gertatzen da? Bortizkeria emateko eta indarkeria egoerak egoteko, oso egoera onak diala, ez? Eta orduan, bortizkeria eta abuso egoera asko jasaten dituztela etxeko langileek gure etxeetan. Orduan hori ere topatu dugu, Beterri buruntzaldean, bete-betean ematen da, hemen datuak jaso ditugu, baina uste dut ez dala garrantzitsua orain datuen inguruan, aritzea, nahiz eta legitimatzen duten gure diskursoa, eta horregatik guk egin dugu, ekintzarako proposamen bat eta jarri ditugu hiru gako, bale? Eta horrekin ja bukatzen dut. Hiru gako, bata, zaintza lanak politikoki eta ekonomikoki aitortzea, eta horretan, proposamen batzuk, garatu ditugu, nahi baduzue gero, hitz egin dezakegu horien inguruan. Beste bat oso garrantzitsua, zaintza lanak era justuago batean banatzea. Emakumeon bizkar daude, guztiz feminizatuak eta geroz eta arrazializatuagoak, gizonek ardura hartu behar due, erakunde publikoek ardura hartu behar due honekiko. Hor da, erantzunkidetasun kolektiboa, bai, haien arduratik pasatzea momentuz urgentziz, eta azkenekoa zaintzaileen egoera, bizi eta lan baldintzak, hobetzea, bai familietan, daudenak, zein modu profesionalean, daudenak. Zergatik? Mantentzen dalako kuadro bat, denbora pobrezia, prekarizazioa, diskriminazioa, ikusezintasuna, parte hartze politikorako sekulako zailtasunak, zigorrak enpleguan, ansiedade, kuadroak, gaixotasunak, hori guztia ematen ari dalako oso era, eta urgenteki iruditzen zaigu hori atenditu beharra dagoela. Listo. Arratsalde on denoi, Eliza naiz, bazkide langilea naiz, Maitelanen izenean nator. ¿Vale? Voy a contarles un poco nuestra trayectoria, ¿no? Son con testimonios de las compañeras al llegar a Euskadi, ¿no? Cuando llegamos aquí, normalmente nos encontramos solas, desprotegidas, porque dejamos todo en nuestros países de origen, nuestras familias, y a muchas les toca dejar a los hijos, ¿no? Con la esperanza de buscar un nuevo futuro, ¿no? Para darles a nuestras familias. También para comprar el billete y migrar aquí, la mayoría suelen endeudarse, o sea, llegamos endeudadas aquí. Cuando aterrizamos a nuestra realidad aquí, en Euskadi, ¿no? Y en toda España, ¿no? Las que migramos, nos encontramos, ¿no? De que nuestra única salida es el servicio doméstico, ¿no? Y tenemos que trabajar en eso. A veces nos toca también en condiciones peor, en peores condiciones de las que hay por ser ilegales, ¿no? Tenemos que aceptar porque tenemos que mandar el dinero para pagar las deudas, pagar para que los hijos puedan comer, todo eso, ¿no? Bueno, y también, ¿no? Por otro, también existe algunas compañeras que tenemos formación y estudios, pero al ser ilegales no podemos homologar, ¿no? Y también es un poco complicado porque el pensum académico de cada país es diferente, entonces se nos complica y tenemos que trabajar, ¿no? En lo que hay, que es servicio doméstico, y no podemos trabajar en nuestros oficios que hacíamos en nuestros países de origen, ¿no? Tenemos también otras habilidades, la formación, algunas son profesionales también, pero no. Vemos que han pasado los años y seguimos siendo, o sea, seguimos el mismo trabajo que al principio, que cuando hemos llegado, ¿no? Seguimos escuchando frases como, sobre todo en el régimen de servicio doméstico, las internas, se ven muchos casos, ¿no? Donde la gente le reclama que comes mucho, te duchas mucho, y también, ¿no? Se escucha frases como echamos un polvo, y ahora en la pandemia también hay testimonios de compañeras que, ¿no? Hay, con ironía le dicen, ¿y ahora quién se te ha muerto? Le dice, porque hubo una compañera que en una semana perdió 2 seres queridos, ¿no? Y ella recibió la llamada y después la señora con la que estaba le dijo, ¿y ahora quién se te ha muerto? ¿La abuela? ¿No? Para esa persona que estaba pasando la pérdida de sus 2 seres queridos, ha sido muy duro, y ella dice, a mí me ha dolido mucho porque esa persona es consciente, si estuviera mal o tuviera alguna demencia, yo lo entiendo, pero ¿no? Y así, cuando ya estamos regularizadas y cumplimos con la formación que se nos exige en el sector de los cuidados, que es la formación profesional de nivel 2 en atención sociosanitaria, ya sea en instituciones o en domicilios, seguimos siendo el sector más discriminado, ¿no? Y desprotegido. Los domicilios son el lugar principal de trabajo de los cuidados, y en los cuales muchas veces nos encontramos que no son adecuados, ¿no? Y tenemos que esforzarnos para cargar a una persona que no hace pie, entonces no tenemos las ayudas técnicas. Y entonces hay muchas compañeras que sufren lesiones y no pueden ni ir al médico porque no tienen la tarjeta sanitaria, ¿no? En el trabajo de los cuidados, ya cuando es más profesional, ya sea en residencias o en el SAD, que es Servicio de Ayuda Domiciliaria, el trabajo es contrarreloj, tenemos que ir corriendo, todo corrica, corrica, ¿no? Y tenemos que cumplir las tareas que nos encargan las empresas, ¿no? Pero ahí dejando de lado a veces al usuario, porque te dan cierto tiempo para hacer muchas tareas, entonces a veces al usuario no podemos prestar esa atención, ¿no? De hacer el... Y también en el SAD tenemos otro problema también, que es el de, al ir de un servicio a otro, también te dan poco tiempo y entonces tienes que llegar o salir antes de un servicio para llegar al otro. Y ese tiempo también, la mayoría de las empresas no te las pagan, ese tiempo que vas perdiendo, ¿no? Esta pobreza del tiempo afecta la calidad de servicio, ¿no? Porque no podemos prestar atención, hacer el servicio de calidad, y también afecta las condiciones laborales de las trabajadoras. De las trabajadoras. No contamos con un convenio de colectivo de cuidados o es insuficiente. En las empresas Cuando preguntamos sobre cuánto nos está pagando esto, nos dicen según convenio. ¿Y dónde está el convenio? Ah, que ya te voy a dar. Entonces siempre estamos trabajando como a ciegas. No sabes, ¿no? Que si, porque todo ser humano se equivoca y ellas, si tú has metido 30 horas, puede que no te hayan pagado esas 30 horas y no sabes, porque no especifica la nómina cuántas horas. Es muy complicado lo que entender las nóminas. El trabajo de los cuidados es más complejo y delicado para nosotros, ¿no? Porque trabajamos con seres humanos y no con objetos. Trabajamos para satisfacer las necesidades básicas de las personas a las que atendemos, ¿no? En las actividades básicas, alimentación, aseo, higiene, darles la medicación, ayudarles a mover, a la movilización, ¿no? Muchas veces tenemos que hacer otro tipo de trabajos también, que nosotros, yo personalmente soy cero a la izquierda en peluquería, ¿no? Pero hay esa demanda de las personas, esa necesidad, porque por ejemplo en Donosti, yo más que todo he estado trabajando este tiempo en Donosti, hay gente que no puede salir de sus pisos porque viven en un segundo piso, no tienen ascensor, y también hay muchas que ya no, o sea, no les da las piernas, no tienen esas ganas tampoco de salir. Entonces nosotros a veces, porque ellas están deprimidas, tenemos que peinarles, hacer, porque alguien le va a venir a visitar. Entonces esas cosas tenemos que sacar a veces habilidades de donde no tenemos para alegrarles un poco, ¿no? Y también nosotros a veces hacemos trabajo social de psicólogas, porque tenemos que motivarles para que ellas no caigan en depresión, porque a veces cuando quedan viudas, cuando van perdiendo las habilidades, porque a veces les quema la comida, se han olvidado, entonces empiezan a tener esa desesperación. Entonces nosotros que tenemos que apoyarles, tenemos que tratar, y todas esas cosas tenemos que ir nosotros también trabajando, ¿no? En los hogares, al no tener las ayudas técnicas para las movilizaciones, todo, hay muchas compañeras que están lesionadas, ¿no? Y al tener los contratos, estos contratos precarios, temporales, todo, o sea, directamente, si estás 2 días antes de que se termine el contrato y te has lesionado, estás mucho tiempo sin cobrar nada porque estás lesionado y no te llama la empresa porque estás de baja, ¿no? Entonces ya no tienes derecho a cobrar un sueldo ni nada, tienes que esperar nomás hasta mejorarte, te den el alta y recién te vuelven a llamar, ¿no? Este desgaste de nuestra salud, el nivel psicológico también, vivimos en completo estrés, ¿no? Porque a veces para llegar de un servicio a otro, por ejemplo, te mandan de Eguía al centro, a la parte vieja de Donosti, tienes que ir corriendo, el no llegar a tiempo, porque a veces hasta sales a las 10 y te dan a las 10 el otro servicio. O sea, por magia tienes que hacer, ¿no? ¿Cómo vas a hacer? Y claro, tú dices, no, pero me voy a salir antes o voy a hacer... No, es que hay mucha demanda, mucho que hacer, no puedes salir antes. Tienes que a veces salir, si tú tenías que salir a las 2 de la tarde, tienes que salir 2:45 del trabajo, ¿no? Esto a nosotros nos genera conflicto interno, porque una cosa te demanda la empresa y otra cosa te demandan los usuarios. Entonces no sabes ahí, ¿no? Estás completamente así. Todas estas malas condiciones en las cuidadoras nos ocasiona deterioro, no tanto físico y también psicológico. Hay muchas compañeras y muchas conocidas que están con depresión, con todas esas cosas, ¿no? Porque a veces también las personas que trabajan en servicio doméstico interno, todo, se les mueren las personas, todo eso les afecta, ¿no? Y eso que se les habla, se les dice, no es tu familiar, no es esto, pero ese acompañamiento, ellas están al final solas, al estar ilegales y todo eso, también no tienen dónde hablar, no tienen dónde desahogarse, ¿no? No, aquí, por ejemplo, dice una compañera, ¿no? En el servicio doméstico interno, sobre todo, dice, nosotros cargamos hasta con las penas de las personas que cuidamos, dice, ya que de alguna forma nos sentimos responsables tanto de del bienestar físico como del bienestar emocional, dice. Porque estamos tan inmersas, dice, en sus vidas, a todo nivel y sin darnos cuenta, dice, de que no debemos hacer. Muchas familias también delegan la carga de cuidados y afectos a la persona cuidadora. Por el hecho de pagar, piensan que se deben a esto. Y a veces es bien duro porque las señoras se quejan de que no vienen, y tú tienes que darle todo ese cariño que los hijos o los sobrinos no le dan, ¿no? Tienes que buscar. Entonces, la incorrecta organización del trabajo, más las condiciones inadecuadas, más la pobreza del tiempo, más el esfuerzo excesivo, una remuneración injusta, produce deterioro físico y deterioro psicológico en las cuidadoras, ¿no? Por toda esta situación en el sector de los cuidados, por la necesidad de cambiar y mejorar las condiciones de las trabajadoras, es que hemos creado Maitelán, y también para mejorar el servicio, porque vemos que como las empresas más están dedicadas a ganar dinero, todo eso, no se fijan ese otro lado también de tratar de hacer un mejor servicio, ¿no? Maitelán Coop Elkartea, dedicada sobre todo en el sector de los cuidados, es una cooperativa integral, sin fines de lucro y con iniciativa social, ¿no? Está constituido por socios usuarios, socios colaboradores y las socias trabajadoras. Con este formato lo que queremos es mejorar la calidad de servicio y también dignificar el trabajo que hacemos, ¿no? Para que no estemos tan desprotegidas como antes. Y también es conseguir recursos económicos para poder regularizar a las compañeras que se encuentran ilegales, ¿no? Que esa palabra es muy fuerte, pero es así. Y están más de 3 años ya, tienen el arraigo, que es de más de 3 años, ¿no? Exigidos por ley, y que con un contrato ya podrían regularizar estas personas. Nuestra iniciativa con este tipo de cooperativa integral, nosotros queremos lograr una mejor calidad de vida para las personas que atendemos. Al ser parte de esto, de esta cooperativa, los socios usuarios, los socios colaboradores y las socias trabajadoras, podremos ver claramente y detectar el día a día las necesidades, ir mejorando. Porque es muy difícil y es bien complejo, así delicado esto, porque cada vez nos encontramos con más tipo de problemas, con demencias, ¿no? Con todo tipo. Hay personas que no quieren ni levantarse de la cama, y tú tienes que tratar necesitamos herramientas, nos sentimos impotentes a veces de no poder ayudar a estas personas a que den la vuelta, ¿no? El objeto social de la cooperativa es proporcionar servicios personalizados y de calidad, ¿no? Y garantizar así el cuidado universal, y también ser un instrumento para poder cubrir las necesidades en el territorio donde desarrollemos nuestra actividad, ¿no? Nuestro proceso de Maitelán es un poco largo, ¿no? Les voy a contar un poquito, ¿no? La idea de cooperativa nace en 2012 en el grupo de mujeres de AMER, que es un grupo que se junta también gente autóctona, voluntarios y gente inmigrante, ¿no? Y vimos ahí más acentuada esta discriminación, ¿no? Y muchas injusticias a nivel laboral en las personas cuidadoras inmigrantes, ¿no? Y entonces se nos ocurrió así de hacer una cooperativa, pero se quedó ahí. Pero en 2017 tuvimos la suerte de contactar con un técnico de Beteri Burutzaldea, ¿no? Que, digo el nombre, pero Andoni no hay que decir, ¿no? Que realizó un diagnóstico y junto con AMER nos dieron ese impulso, ese valor y también el apoyo, ¿no? Para empezar con este gran proyecto, que es un desafío, ¿no? En abril de 2019 tuvimos la primera convocatoria, ¿no? El año pasado, y es más de un año, y a la cual asistimos más de 20 mujeres, y así fue comenzando el proceso de cohesión del grupo, así. Pero en el transcurso de esas primeras fases, primera y segunda, se fueron quedando en el camino varias interesadas, ya sea por trabajo, porque el único día, todos los sábados, semana tras semana, nos reuníamos, hacíamos talleres de capacitación, todo eso, pero se fueron yendo las compañeras interesadas y solo quedamos 7, ¿no? 7 mujeres, de las cuales 4 somos actualmente socias trabajadoras y 3 están para regularizar, 3 compañeras que debemos regularizar. También elegimos el nombre de la cooperativa en todo este año, ¿no? A principios del proceso este, ¿no? Que es Maitelán, que para nosotros es trabajo con cariño, ¿no? Porque para nosotros el cariño es un ingrediente bien dulce que nunca deberíamos olvidar. Y eso lo notamos con las personas mayores, y a veces esa es nuestra paga, porque ellas, así como nosotros les damos cariño, ellas también, y ellos, les digo ellas porque la mayoría son mujeres, pero ellos también son muy, muy cariñosos, ¿no? Y entonces para nosotros es importante hacer nuestro trabajo con mucho cariño, porque cuando hay cariño también hay paciencia, porque a veces también es muy duro, porque a veces ellas, como ya no pueden, ya no tienen esas habilidades, por ejemplo, para cocinar, están empecinadas que es así, que tiene que estar la olla a presión a tope, y tú tienes que estar ahí con un ojo así, y tienes que tener una paciencia, porque tampoco quieren que les estés controlando, porque se sienten inútiles también. Entonces tienes que estar y tienes que tener mucha paciencia, ¿no? En febrero de 2020 celebramos la primera asamblea constituyente, elegimos nuestro comité rector, el cual también está conformado por socio usuario, por socio colaborador y nosotras las socias trabajadoras, ¿no? Después preparamos toda la documentación, está aquí el compañero Ernesto, toda la documentación para la constitución de la cooperativa en la notaría. También hicimos las respectivas inscripciones tanto en el registro de cooperativas, en Hacienda y en la Seguridad Social. Agradecemos, ¿no?, a nosotros, a los técnicos de Beteri Buruntzaldea, que nos han guiado y nos han ayudado y nos siguen guiando ahora, ¿no? También agradecemos al Ayuntamiento de Hernani por el apoyo que nos han dado, ¿no? Como a otras cooperativas nos han dado un espacio en Iturrola donde podemos organizar nuestro trabajo y también gozamos de servicios como las otras cooperativas. Tenemos impresora, tenemos cosas que yo pienso que al principio, si estuviéramos solas, no podríamos, tendríamos que ir a una fotocopiadora a imprimir, y también ahí se necesitaría dinero y a principios todo cuesta, ¿no? Nos está costando, ¿no? También les estamos muy agradecidas a todas las cooperativas de Iturrola, a todas las personas que nos están colaborando, que han apostado, ¿no?, por este proyecto que es Maitelán. Actualmente estamos en funcionamiento, prestando servicios de cuidados y de limpieza también. Tenemos nuestra página web, que es maitelan.eus, está en los folletos, y estamos presentes en las redes sociales. Maitelán ha dado recientemente un curso a 8 mujeres para que se puedan preparar y den el examen de acceso para hacer el curso de formación profesional de atención sociosanitaria, ya sea en instituciones o en domicilios, ¿no? Estamos en plena campaña de difusión, pero por las restricciones del COVID tuvimos que suspender varias presentaciones y actividades, ¿no? Y se nos está haciendo difícil darnos a conocer, porque somos conscientes en el fondo de nosotros y todos sabemos que hay gente que demanda nuestro servicio. Por ejemplo, yo he dejado ahora el trabajo en Donosti y me llaman, me dicen qué disponibilidad. Tengo varias compañeras que le siguen llamando, hay trabajo, pero nosotros aquí en Hernani, en la comarca, no estamos pudiendo llegar, ¿no? Estamos enviando información a las empresas, también estamos haciendo, buzoneando, haciendo propaganda puerta a puerta, ¿no? Sacando tiempo y haciendo, ¿no? Pero no estamos pudiendo llegar. Tenemos pocos servicios de cuidados y de limpieza que no cubre aún una jornada de trabajo de una compañera, ¿no? Vemos que la gente no quiere pagar el trabajo de los cuidados, porque de 45 solicitudes de presupuestos, 11 nos han aceptado, ¿no? Nosotros cobramos 16.50 la hora y de eso tenemos que pagar la seguridad social en el régimen general, ¿no? Que le da más derechos a la trabajadora, porque en el régimen de servicio doméstico, la trabajadora, para empezar, no tiene derecho al paro. Y se ha visto ahora en la época de la pandemia, donde ha sido en la primera ola, en la primera fase, cómo se han quedado muchas, muchas mujeres sin nada. Les han despedido, todo eso, ¿no? Con este monto, aparte de cubrir la seguridad social del régimen general de la trabajadora, también tenemos, ¿no? Tiene derecho, o sea, ahí gozamos también cubre las bajas, las vacaciones, ¿no? Y también los usuarios, además disponen de sustituciones inmediatas, ¿no? Porque, digamos, en servicio doméstico, si se enferma la cuidadora, no tiene ese derecho, a veces se quedan sin nada, sin una atención. Mientras tanto, ahora nosotros van a tener una sustitución inmediata. Y también seguimiento personalizado, ¿no? del servicio para corregir y mejorar el servicio. Siempre vamos a ir a mejorar. A nosotras casi nos sale un salario muy poco, no es que, porque el otro día estuve con una persona que necesitaba limpieza, pero me dijo que somos muy careras. Me dijo, sois muy careras, me dijo, aquí me vienen por 10 euros, me dice. Y yo le dije, pero nosotros no nos llevamos ese dinero las trabajadoras, ese dinero tenemos que pagar seguridad social, tiene que haber un dinero también para vacaciones, tiene que haber, ah, sí, sí, ustedes están haciendo las cosas legales, dice. Pero no sé si nos vayan a... Ahí está también la cosa. Los días se nos hacen cortos, ¿no? A nosotras, porque estamos con el proyecto de Maitelán, no nos alcanzan las horas, porque trabajar por Maitelán y trabajar, muchas de nosotras estamos trabajando en otras empresas, con el SAD, con el Servicio de Ayuda Domiciliaria, otras compañeras están trabajando de internas, entonces compaginar eso y también formación, hay otras que se están formando también, nos cuesta y los días se nos hacen cortos. Porque al tener pocos servicios, tenemos que seguir trabajando, ¿no? Tenemos que pagar nuestras obligaciones como todos, ¿no? Entonces hay que seguir, hay que buscar el dinero. Otra dificultad también que tenemos es el euskera. Somos conscientes de que es bueno hablar nuestro idioma y la verdad es que cuando lo hacemos con las personas que atendemos euskaldunes, hay cercanía, hay más confianza, es más goxua, como dicen, ¿no? Hay más calidez, todo eso, y a mí sinceramente me gusta, pero me es muy difícil. Nos interesa aprender, pero es el idioma complejo, ¿no? Y se necesita sobre todo tiempo. Y nuestro peor enemigo ahorita es el tiempo. Hay que meter horas, comprender las aditzas, ¿no? Todas distinguir todo eso. En verano hemos estado, ¿no? Curso intensivo hemos hecho. Todos los días vi ordu, ¿no? Hemos ido así, semejante calor, todo así, pero hemos hecho, pero si no sigues y sigues, se te va olvidando también. Pero si no hay tiempo entre que tienes que trabajar, que tienes que hacer maitelán, que tienes una cosa, al final nos rebasa. Queremos demostrarles nuestra valía a nosotras, ¿no? Como profesionales, ya que tenemos formación, tenemos capacidad, tenemos experiencia, tenemos empatía. ¿Por qué? Porque, ¿no? nos ponemos en el lugar de la persona que cuidamos, También ponemos a esa persona que cuidamos en el lugar de nuestras abuelas, de nuestras madres. Entonces, ¿no? Haciendo también nuestro trabajo con ese cariño. Yo les digo, sinceramente, a veces no nos pagarán mucho, pero hay muchas usuarias así que te dicen, ¿qué haríamos sin ustedes? Te abrazan, te dicen, te quiero. La otra semana también hubo una usuaria que me dedicó por la radio una canción, Maite Chumía. Hay cosas, esos detalles igual que nos llenan, eso es gratificante, ¿no? Queremos lograr una mejor organización de trabajo, tener estabilidad laboral, salarios dignos, ¿no? Conciliación de formación con trabajo, horarios que compaginen con nuestra vida familiar, que todas somos madres, solo una no es madre, ¿no? Para lograr nuestros objetivos necesitamos más servicios para tener viabilidad económica y poder lograr solvencia administrativa, porque hasta ahora estamos un poco mal, ¿no? Como todo comienzo. Y por otro lado también contar con un capital para poder regularizar a las compañeras, ¿no? En extranjería, para hacer un contrato, nos piden que tengamos un capital como mínimo de 10.000 euros. Necesitamos más compromiso de parte de las instituciones públicas, más compromiso social. Necesitamos más socios colaboradores. Pedimos tolerancia con el euskera, ¿no? Estamos aprendiendo, pero es largo el recorrido. Y se necesita, ¿no? Para adquirir el nivel requerido en los cuidados, que me parece que es el BB, ¿no? Desde Maitelán decimos que debemos luchar conjuntamente por vidas dignas, tanto para las personas dependientes como para las personas que asumimos profesionalmente el servicio de los cuidados. Mila esker.